Isiltasuna mesedez, klasea hasiko dela, ea ba, hasiko gara. Gaur egun asko hitz egiten da lanaren etorkizunari buruz, baina zergatik da kezka bat? Nik lehengo gehan telebistan ikusi nuen roboten garapena, inteligentzia artifiziala, big data, interneta edota plataforma digitalen gaur egungo hobekuntzaren ondorioz, gure etorkizuneko lana orain dagoenaren oso desberdina izango dela. Orduan makinek gure lana suntsituko dute? Lan mundua orain dagoenaren desberdina izango da. Galdera ona. Hona hemen horren adibide bat. Txinako Alibaba enpresa teknologikoko presidente ohiak 2022ko udan adimen artifizialeko kongresu batean esan zuen etorkizunean langile batek astero 12 ordu lan egingo zuela soilik. Horrez gain, 2013an Carl B. Frey eta Michael B. Osborne ikertzaileek AEB-tako merkatua aztertu ondoren, ondorizatu zuten enpleguen 47% automatizazio arrisku handien zeudela. Eta nondik irabaziko dugu dirua? Enplegua automatizatzeko arrisku handia egoteak ez da etorkizunean enplegu gutxiago izatearen sinonimoa. Historikoki ez da horrela izan. Makinek gizakien lana egiten zuten, baina ekoizpena handitzen zuten eta beste lanpostu batzuk sortzen ziren. Bani gaur goizean egunkarian irakurri dut munduko ekonomia foroa dioela 2022an 50 milioi enplegu gehiago sortuko direla suntsituko direna baino. Eraldaketan dio horrek enplegu gehiago sortzen du eta ez dirudi produktibitatean eraginituenik. Urtero 30 milioi enplegu garbi sortzen dira gutxi gorabehera munduan. Arrazoi batzuek digitalizazioak, robotek eta aurrerapen teknologikoak egungo enpleguekin amaituko dutela uste badute ere, etorkizunean dena ez da horrela izango. 2018an egin zen azterlan batean aurreikusi zen 2025an 197 enplegu gehiago sortuko zela osasunaren eta gizarte zerbitzuen sektorean. Hori bai, lanbide batzuetan igoera dagoen bezala, beste batzuetan beherakada egongo zela atzeman zen. Esaterako bankuen eta aseguruen sektorean. Eta hori, herrialde guztietan gertatuko da? Bai, ekonomiako lankidetza eta garapenerako antolakundeak dio, desberdintasuna hazteko arrazoien artean aurrerapen teknologikoa dagoela. Datuen bidez irudikatzen du. Lehen, herrialde industrializatuen artean gizarteko 10% herrialde aberatsenak, 10% pobrenak zirenak baino 7 aldiz aberatsagoak ziren. 9,4 aldiz gehiago hazi da harremana. Eta ez dirudi hau geldituko denik. Beno, klasea amaitu da, baina gogoratu, etorkizuna aurrekusteko modurik onena ura sortzea da.